Kaixo lagunak eta eguerdion, urduri xamar nabil gaur. Gaur nire irakasle izandako bat izango dugu gurekin, bai. Josu Txapartegi, Txapaz haundila. Eta ea, ze kontatzigun, hemen nabil, nervioso. Txapaz, ze, nahiko bihurri janlitzan, dan ez du kontatuko gaur hemen, eh? Bai, Joseba, ongi etorri. Bueno, zoze kontatuko jau. Zoze bai, Zeinuan behin gitarrakin... Zozerrekin. Ba, goatzen hau. Uste nire laguna gugutz orzean mandarina botatzen, dani gitarrakin raketa izango balitz bezala, eta han junitzen. Venga, zuzendari jana, belarritik heldu eta guazen, beka txizla. Bueno. Hori alda izan nuen. Baina aldatu inditu, zakoan ez dian belarritik zirekoa. Baina igual besotik helduta. Zer bai. Bueno, beti bi eurria izan geha, beti aldeun eurrian ondo pasatzeko, baina batzutan bakizue. Pasaite ginen. Eta, bueno, gaur ingo deuna da, Txapazen ibilbidea ezautu, nola izan da, bueno, da, koru zuzentzailea, musikaria, euskaltzalea, eta oso maitatua zautzen, eta Euskal Herri guztin. Kontra jo batzuk ebaz euskate. Bai, oie galde bat hautziko eskitu. Zugaldean ibiliko gaitu garen gotxatzen. Txapaz, jubilatuta zaude, baina 11 gauzetan ibiltzen zau indikane bai, ez da? Bai, sasoi pixka aldatzeko horreindik eta ibiltzen bai. Eta taun bitartean hor jarraituko zu, ez da? Bai. Biziposa, mateik horrek. Bai, ez da, biziposa eta mantentzei zu hor puri-puri jan, ez da? Ze, junatzea gaur, hostiala baiztea, ikastola. Ba, goizian behatzita erditan, umiak antxe oteitu, Txapaz etorri da, Txapaz etorri da. Antxe izkutatzen hau eta behatzita erditan puntuan, ertetzen da soinua jotzen, ostirala, eta segituan kontatzen ditu eunumean, eta gaur indi jau. Ona, gaur hemen abeste jun zehose prestatuta gero, eta ingo deuna, bueno, zukalde zemuz moldatzezea. Ni nau pintxea. Pintxea? Bai, Marije de sukaldari ona, eta nik laundu ite jat. Gaur nik ingo jaz Marijena, eta ik pintxe lanak, ez da? Bueno, saio parega baiateako da, eta elkarrekin ingo ditugu, ikusiko zue txerri almondiga batzuk gaztaz beteta, barren gorrin saltxa bat, eta gero piper batzu salteatuta lagungarri. Ados? Oso ondo. Adi lagunak saio bikaina atorreta. Bueno, lagunak eta Txapaz, garatuko izuet pausuz nondik nuen biliko gehan, errez eta biteko garaian. Hemen da gauna da, txerri aragila, esan deun bezala txerri bolakin behar ditugu, eta hemen da gau baratzuria eta tipulina, ingo deula txiki-txiki, sartailan goxatu eta bertara gehitu. Gatza piperra jarriko jau, baitare arrautza bat, nasketa ingo deu, eta hoi izangoa gaurko plateran oinarria. Baina esan deun bezala gaztakin beteko deu, eta gero irugiarrakin bildu. Ingo deuna da, aragi pixkat hartu, barrun gazta pusketa jarri, kiribildu, baina ez dugu borobila utziko, kroketa baten antzea, hola, pixka borobilduta. Gio, irugiarra kanpotik jarriko deu, eta prejitu ingo ditugu. Eta behin, prejituta daudenean, saltxa baten sartuko ditugu. Barren gorrin saltxa ingo deu. Eta saltxa biteko ingo deuna da, tipulina eta baratzuria ere bai sartaian ondo goxatu, eta gorrituta daudenean, bertara botako ditugu barren gorrik. Pusketetan, bertan ebai goxatu, eta hoia, puntxuan dagonean, botako jo, birin pixkat, gero, ardo zurila eta bukatuko dugu saldakin. Goxatzen utziko dugu eta hoia saltza inda barren gorrina. Eta hoi gutxi balitz, aberazteko emendakau piper berdia eta piper gorrila, Julian amostuko ditugu, salteatu eta plateran lagungarri jarri. Ados? Ez da giro. Bueno, hemen bertxo gota dugu, jarriko geha martxan eta jungo geha pixkanaka. Beitu, nik ingotena da hemen tipulina eta baratzuria goxatu aragilan barruan sartzeko, eta bestalde ere bai tipulina hau, eta hemen dikan bi hiru baratzuri ale beharko ditu, zurituta eta txikituta, goxatzen jartzeko. Ados? Oso, no? Bueno, eta hau esan da, lanian jarri berga eta mingaina eman berdi hori bai, ez da? Mingaina ematen nahiko ondo ibiltze geha, ez da? Bai, bueno. Bueno, Txapaz, ze arradan guk zauztarrak izan da, zu bezalako bat eukitzia herrian, eta gure ikastolan, eta egia esan, ohore bada. Zauztarra izatia, gurekin lan egitea, eta gaur hemen izatia. Ez alda, ala.
Bai, nik uste dut herri baten irakasliak edo maixuak edo andereñoak herrikoak izatea batzuk behintzat importantia dela. Umiak kalian ere ezagutzia eta saludatzia. Kanpoko balin baiz, umiak ez dira kalian da ikusten da. Hori suerte badek, bertako izatea da. Bai, eta famili giruak ezautu, eta bestiak, eta azkenian basekiu bakoitzak igual nondikan jotzeiken, eta zer laguntza eman, da... Hori importantia dek. Eta, egila alda hain bihurri janitzala, Moitu aitzat, baina ume sanuak moitu aituk, Bai, ez da? Bai. Gaur egiten egian gizarte hau oso zeadek, alde batetik oso lasaia bezala mantzua gauzak eta... Apaldu ite igual, ez da? Bai, hori da, bai, pixkat, ez dakit nola zer da hitza, baina beste aldetik movimentu osuan gabiltzaz didanok, korrika, da, bueno, ibeintzat korrika bizitzeko preparatu itzat. Alaek. Baina igual ikasi berkoek mantxo lasaia. Bai, oide, mantxo da honei ikasi beste jo pixka moitzen da. Gero, maskarregi da honei pixka makaltzen bai, ez da? Hoxe, adek... Oide, maixuen eginkizuna, ez da? Hor zen balan iten dezuen bai, ez da? Horra asko aldatuko zan, adibes, klase bat etorri, o bestia etorri, eta hor zuen klase horiek asko aldatuko zian, ez da? Bai, lehenoko kontuan, ni oainguak batzek izkia pixka berke, juten hauk oain gelakia danan biztan zaudek. Lehen paeta egituan, baina oain kristalak zaudek. Hori oain dela 3 urte aldatu ituan, Zarozko kasua bintzat. Eta hor duen, pasillotik pasatzeiz da ikusitek gela bakoitzean zeiten eidean irakasleak eta umia zertan dauden. Eta hor duen, 5 minutun daukak eskola guztian martxa ikusitek. Eta umiak ondo ikustizkiteat, irakaslea lasai lurrian isirita umiak initzeiten, eta esateiat, bueno, hauek behintzat hartzen nahi dian irakaskuntza eskolaren aldetikan oso ekilibratua dek, oso lasaia, eta ni horrekin oso pozen itxo. Eta hor ikustetera nire bai da, bueno, gelak bai asko aldatzeituek, lehen guk, izpilan azte ginean eskolan 3 urtekin, da illa 12 urte arte, jende berdinakin dagoen aldaketa horiek, eta bai A-gela, B-gela, atek irikita, bata bestiak inibiltzea, eta nik uste asko aberazgarrio dala, ez da? Bai, mia txikitatik ezautzizkik irakasle desberdinak, estilo desberdinak, idea desberdinak, hori oso importantiadek baita ere. Eta zure arlua izan da beti musika irakasle izatea, ez da? Bueno, beste hainbat gauzetan, baina ikastolan beti musika irakasle. Oindala urte asko, konturatu nituan, Zarozko ikastolan ez zala musikaik ematen, musikaiko kantuik ematen. Eta hor duen, Josefoi, zuzendaria izan itxo, bueno, Josefo, sartuko aldeu musika pixkat ikastolan. Baina nik ez dian nahi izan musika irakaslea, nik nahi diat izan irakasle normal bat, maisu normal bat, baina musika pixkat ingo una. Arratzaldetan adibidez, ni goizetan maisu normala, eta arratzaldetan musika irakaslea. Musika irakaslea. Gauza badek musika eta bestiadek musikakin umiai nola komeni zaion eta kantuadek umia daukana. Hementzek hau kantua, hemendik anatatzen dek, eta hori, instrumento hori umetan adituko horren jabe. Baina hori hasten baiz, ez dakiz ze akusten solfeuan do, eta geho nola da do sostenido, eta geho ez dakiz zer da. Galdu itea ditu, ez da? Bekuadru, otzeak ez dakiz ze, orduan, nik garbinitxekan jarraituz Manolo Urbietaren estiluan, eta, bueno, aita Donostia eta jende honek, kantuai eman zioen garrantzi osua. Euskal kantagintzai. Eta euskal kantagintzakin bai sartu daiteke solfeoaren munduan. Baina ez alderantziz. Solfeoi garrantzi asko eman, eta gero kantu bat kantatzeko gai ez jendia. Ona. Egia esan, kantuakin asko ikastea, hizkuntzak ere, nik adibidez, ingelesen nik hizkuntzetan oso txarra izan hau beti, eta nik ingeleseko abecedarioa ez bazitxon abesti hori, A, B, C, D, F, ni uste ez nila sekula ikasiko. Eta zenian kantuek laguntzen die barneratzen gauzak bai, ez da? Kantuadek, oain Alzheimerrakin da, zehoze ikasten da ibageadek, zerebruaren funtzionamentua, eta Alzheimerrekin burua galduta zaudek igual zarrak, eta gero juten dek, txikitako kantan bat entzutek, eta piztu itek, eta parrez hasten dek. Horrez esan nahi du, gure zerebruan zona batzutan, gelditzen diala txertatuta gauza batzuk, beste asko galdu dianak, baina han bizirik zeok hori, eta hor du nahikoaik entzutea melodia bat, txikitako zaetek hartzen jola,
esnatu itek zereburua, ez zeok hilda zereburu hori, hondikat parte batzu. Eta kantuak hor eragin handi jazekak, ez da? Bizitzi poso hori etortzeko edo memori hori freskatzeko, ez da? Hori. Bai. Eta txapaz, geore bai, indituzun abesti berezi horiek adidez, ustaia gora, txikitzen, bai, txikitu, oso ondo. Hemen jarriko dugu hori tipulinakin. Adibidez, ustaian abesti ja. Ustaia, bai. Horeke bai, kantua, eta gero ere bai, gorputza moitzeko, ustaia gora, alde batea, bestea, azkenian kantuekin ez bakarrikan gauzak ikasi, baizik eta gorputza moitu arazie, bai, ez da? Bai, jauna. Eta umetan hori oso importantia dek. Hau da, musikak, etzekak berez mensaje, bueno, bazeke musika batzu mensaje bat emate, berez musikakin sentimentu batzu sortzizki musikak berez. Baina etzeka zeuki beharrik hori, hitzaren esane. Hitzak bai bazeukak, hitzei jartzeizki jokenean, melodia bat jartze jokenean, aiaiz bi mundu lantzen, poesiarena, edo pentsamentuarena, eta doinuarena. Oiek elkartzean ian da, gauza polit bat egiten baik, kanta polit bat adibidez sortzen baik, hori ziur gustatzen zaiola unean. Eta guztua kantatuko da. Eta nahi gabe sartzen zaio barroaino, eta nahi gabe ikasi iteo, ez da? Eta eskatu itele, astero, kanta bertin jaskatzite, beak nahi behin da berriz errepikatu hori. Ipui edar bat bezala, behin da berriz errepikatu jazu. Berriz esan diazu, bai, hola xintzateko. Ona, txapas hori, honea bota. Bai. Bale, hauken dugu izute mendikan, nire baratzurina eta tipulina goxatu itut, eta bain hor batzu ja botako deu, bale, olillo pixkate bai jarriko jau, eta oinarri jein deu, barazki txikitu eta goxatzen jarri. Eta lehendabiziko urratzak ditugunez, ingo deuna da, lehendabiziko erreportaia ikustea jungo gea. Behasaino jungo gea, bertan Iker Markinez dao, kaxola dendan, eta gaur mutxurrak eta tripaki prestatu izkigu, guazen ikastea. Kaixo, Iker Markinez nauzue, kaxolako arduradun eta sukaldaria. Gaurkoan, errezeta klasiko eta berezi bat egingo duku, gure ikutuarekin. Gaurkoan, tripakiak eta muturrak saltxan. Hori da gure errezeta. Hola esan da, ematen du zerbait betikoa eta zerbait erresa dela, baina errezeta honi ikututxo bat emango diogu. Bertako, kaxolako garbantzuak. Garbantzu hauekin egingo duguna da, pixka bat, platerari ikutu berezi bat emango digu. Plater zoragarria hau egiteko, erabilitko ditugun osagaiak dira tripakiak, muturrak, muturraren salda edo saltxa, txeko tomatea, txorizero mamia, txorixoa, urdaiazpikoa eta esandako kaxolako garbantzuak. Jose Manuel Olano, hemen bertakoa behasaingoa, bertako aragia berak ekartzen dizkigu muturrak, freskoan, ekartzen dizkigu tripakiak freskoan, eta horik egiten dituguna da lehenik egosi. Normalean, 2 lapiko ezberdinetan, egosketa ezberdina edukitzen dutelako. 3-4 ordu, lapiko bakoitzeko ikoizpena. Errezetaren prestaketa oso erresa da. Behin produktuak egosita ditugun bezala, lehenengo pauso egingo duguna da txoixoa eta urdaiazpikoa biak batera, zartagin zabal batean ipiniko ditugu. Eta zu motelean, oso garrantzitsu delako, zu motelean, 3-4 bat edo 5 minutuz eduki, eta berriz esango dut, zu motelean, zati garko errezetan ez dugu oliorik erabiliko, baizik eta txoixoak eta urdaiazpikoak beha soltatzen duen grasarekin nahikoa da. Eta behin koipe guzti hori soltatzen duenean, hasiko gara osagaiak gehitzen. Lehen osagaiak izango dira tomatea eta txorizeroa. Etxeko tomatea, normalean guk udan egiten du tomatea, eta hori egiten dugu bai enbotatu edo bai kongelatu, urte guztian guk edukitzeko. Guztia ongi berotzen denean, ondoren botako diogu muturaren salda. Eta salda hori ja behin irakiten hasten denean gehituko diogu bai tripakiak eta bai muturrak. Behin osagoi guztiak irakiten hasten direnean, momentu hau klabea da sua moteltzeko eta irakin oso suabe batean mantentzeko. Eta jendeak beti esaten du, zenba denbora, nik esango dizuet denborak, baino gehiago testurak emango digula, ja nahikoa dela irakite edo noiz gelditzeko prozesu hori. Geratu behar dena da saltxa gelatinoso bat, saltxa meloso bat, eta hori prest dugunean ja itzali egingo dugu. Eta orain izango litzeke txitxirio pote bat hartu, iriki, eta bertara gehituko diogu
simplemente berotu dadin, eta hola minutu pare batean berotu dadin, eta bi osagai edo bi ekoizpen egiten dira erabat ongi ezkondu. Egiten dira pixka bat lehundu, suabetu, eta nik uste dut alternatiba hori aukeran dezutela, pote bat iriki eta gehitzea besterik ez delako. Eta ekoizpen hori egiten dugu kaxolan, baita ere garbantzu freskoak ekartzen ditugu, beraiek egosten ditugu lapiko batean, gero sartzen ditugu gure potetxoetan edo gure tarroetan barazkiekin, eta autoklabean sartzen ditugu gure dendan saltzeko beharrezko dugun erramienta. Eta, esterilizazioa zer esan, guk kaxolan oso arragoa duela guk egiten dugun moduarekin. Zerati, ez da bakarrik bertako produktuak erabiltzen ditugula, baizik eta tarroetan sartzen dugun produktu guztiak, bai mermeladak, bai lekaleak, denak juten dira inungo egabe, inungo antioxidantari gabe, ez dugula kutsatzen produktua, baizik eta uzten dugula era natural batean. Hori da gure ikurretako bat, bertakoa izatea eta baita ere osasuntxo izatea. Esan beharra, errezeta hau egiten dudan bakoitzean, Galiziarekin gogoratzen naizela, ze lehenengo aldiz joan itzen eran Galizia, eskatu nituen tripaki batzuk, eta atea zizkidaten garbantzuekin. Eta esan nion izu, ni garbantzuak ez ditu eskatu. Esan zidaten, eske hemen horrela dia. Eta orduan pentsatu non, ostras, gu pentsatzen dugu era bakarra daola jateko, eta pixkat bidaiatzen dezunean, ikusten duzu, beste leku batzuetan ere, produktu berdinekin, ekoizpen desberdinak egiten dira da. Beraz, animatzen dizuet, errezeta errexau, horrelaxe probatzea. Bukatu dugu gaurkoa ere, eta klasiko bati eman diogu ikutxu berezi bat. Eta badakizute, kaxolan hemen egongo gara, hurrengo batean ere, errezeta eder bat prestatzeko. Hau, Iker, gora botaizkioken garbantzoiek, eta ze gauza harrakitituen. Gaina, beti gaina txukun-txukuna, dan esan duen bezala kontserbanti gabe, koloranti gabe, eta herria elikatzen. Mila esker eta jarraitu horrela. Eta gaina ze hona, hola, mutxurrak eta gaur egun etxian hila ez diaiten janari horiek, badago jendia mintzat, iteko eta gutan no goxatzen jarraitzeko. Horren deken errez eta horren ni arrautza pregitu jarri onduan, da, igande guztia pasatzeko nitxok, Bueno, gurian jarraituko dugu, hemen, ikusi zuen bezala tipulina eta batzuia, goxatzen nahi da, zua jetxiko jot, ez denai kolore gehiagi hartzia, baino bai, netena da hemen txapaz iten detena da, pixka zukaldatu, aragilan sartu aurretikan, asko kiten duena da, aragi boletan, gordinikan sartu batzuia. Eta gero iten dizuna da errepikatu. Eta pixka zukaldatzen badeu, xamurtu iten da, eta gero ez du hainbeste errepikatzen. Eta, bestalde hemen batzuia dakau, tipulina botako deu, ni tipulina moztukoet, eta zuk adibes barren gorri hauek garbitzen jun. Garbila daude, puskatzen jun. Ingo diuna da pixkat, kendu sustarraldia, eta gero honekin, gio pusketa topatuko ditugu. Nik usten detola, 3 pusketetan alde bakoitza, eta hola mozten baituzu, biztu dazkaula, bale? Bueno, bakitu hain eskuartian, gaina eskuartian esku esan da, atzetako abesti politen bat da kasula, ez da? Oantxe kaleratuta. Bueno, gure umiak ikasi die, Igera bidek idatzi dizki poesi batzuk umiantzako eta artista hauen hitzak irakasleak letu inbeharko ginuke, hauek poesia idazte huenian, eta nik poesia ikusi nunean esan ditan, musika honek, kanta honek, hitz hauek beak intzeke musika. Eta guen, atz erakuslea sudurrerako, atz txikia belarrirako, atz luzea zilborrerako, atz nagia besazpirako, atz potoloa ahorako. Eta esan ditan, bueno, jazta, kanta indazio. Nahi alde kantatu. Bai, irrikitan entzuteko, irrikitan. Imerrek. Atzerakuslea sudurrerako, atz txikia belarrirako, atz luzea zilborrerako, atz nagia besazpirako, atz potoloa ahorako. Ez ditu niba zekatan nahi bat, Martin, ez autoko gela gainean, ni baino urte ez arro dana. Eta arek inoiz ez zin txupetek erabili. Inoiz, atz potolo erabiltzezin aurrako. Bai. Eta ama beti kontatzen, nien eta ongoratzen, baino. Anaia beti ez dula inoiz txupetik hartu eta beti biaz potolo eta ordun, geho izatea sasoi bat txupeti atea inbiar zaiona, arei esen gendu. Eskuantzekan da. Bai, problema izateko. Bueno, eta geho, hostilaran abesti ja.
Leno aipaitu deula eta gaur goizien ibili zera lan. Nola sortu zen abesti hori? Nola sortu zen duen? Ba, okurritu, maixo bat entzako ostirala egun pozgarria, bi egun deskantzua, umiak nekatu ite batzu. Eta hor duen, esaten bueno, bi egun deskantzo bai. Eta esan idean, aber ateatzen joan melodia txiki bat ostiralai, eta jarri nituan pentsatzen, ostirala iritsi da ostirala, pozez betetako eguna, zatoz nerekin laguna, gurekin, mantalak etxera, bi egunetako oporrak, baina astelenian berriz bueltatu behar. Eta laxe... Osea, jugun pila kargatu, baina asteleni hemen ikuste geha, ez da? Hori da, bat zeugak bere gauza horre. Bai. Eta hola xate, hauen. Ona. Gio askotan melodia ateatzea mundik gauzik arrexena. Gitza beak askotan melodia barruan zeukate. Orduan, azteiz kantatzen, ostirala. Iritsi da. Ba, azentua kontuz, kantakin, Ez esan, ostirala, eta holako gauzik ez esan, Hori holako tan hona naiz dira. Ostirala, edo... Ostiralare gaizkizeok, ostiralabek. Orduan, kontuz gauza no, ostirala... Bai, ez zego ondo hori, behira. Eta hola xe jaioan, da umiak kantatu iteke ostiralero. Eta txapas, hainbeste urtean, zenbat abesti moldatu, komposatu, kudeatu dituzu? Bueno, Manolokin atean idan beste kanta ezauna indana izan dek, Amnistiaren kanta, kalera, hori Manolokin urte haietan, inginun. Etorri guan Manolo Urbieta gure etxea gitarrakin, ni letra batzuk eman izkion, poesia pixkat, eta beak kalera, borro, kalari, kalera. Eta hor du, esan etxon, etorri zanean, gitarrakin etorri guan kantatzea genez. Manolo Urbieta, gure etxea. Eta esan etxon, Manolo, kanta hau ezaguna ingoek, jarri joken musika horrekin ezaguna ingoek, oso ondo moldatuek hitz horiek oso ondo. Eta alaxek, jende guztiak ikasi dik kanta hori. Egia esan, Manolo Urbietak ere ekarpen eharra egin dizkio, ez da? Euskal musikai eta Euskal Herri jai. Manolo Urbieta izan dek eukideon altxor bat zarautzen eta Euskal Herriak eukiuna. Manolo Urbietak izateaz zeukan pertsona kaja laboraleko jefe bat, soldata honakin, baina beak esan zian, euskera galduta dago gure herrian, zarautzen ez da entzuten umena otan euskerai. Ni horta dedikatuko naiz. Eta nik zer dakite egiten musika pixkat badakit, orduan esan zidan. Ingoet nere bizitza, ingoet ume hauen zerbitzura jarri, euskal aurraren zerbitzura. Eta alaxe, oain bazeki jau, 3.000 kantutik gora jasota zauek Manolonak, izuarzko lan. 3.000 gora? Bai. Ope. Deke izuarre ja. Suerte handi bat izan de Manolo gure historiten. Eta 3.000 horietatik zu askore elkarrekin indakoak behakin, ez da? Ez, behak itez izkidan. Bai, Nei zahartu zanean, pasatze zitzkian, behak asmatze zitun kantak. Txapaz, aber zeirutzen zaik, eta igual 12 kantakin etortzeuan, eta behigiratzen itxion, eta batzuk oso ederra egituan. Zahartuta gehore kanta ederra egin zizkitan. Baina ederrena ditu gazetan intzitunak, bakarrik eta libre bagoa. Olakoak dituk ederrak benetan. Eta gila esan zu lehen esan dezun bezala entzunten zenunian abestia, eta esaten zenunian, honek eharra melodia daka, eharra letra, barruaino iztean horitakoa, bazenek iten ja puri-purian hiliko zala abesti hori, okeo igual asko igual etxean ateratzen obeste batzuk bai, edo jarrapatzen zitzaion esentzia. Entzuteken nien gauza bat, barruan eukitzeik noaino iritsiko dan gutxi gora, bera. Oaini borlara hontan itxabilek, Leonard, Koenen Aleluia. Horrekin itxabilek. Jarri ziol letra bat euskeraz. Eta kanta beak esaten dik, kanta hori famosoen goala. Zeok egitura duta hain ondo, bertsolari baten nola egituratzen du bere bertsua. Dituk, arkitekto batzu bezala dituk, leku bakoitzan egon behar dik nota batek, egon behar duen notak egon behar dik, eta hor duen, entzun urduko esaten dek. Hau jarrituko. Geo, 1000 doinu, betu ni taberna joten ezenean, entzute ituten musikakin, batzutan neskai esaten zen, handauen neskai esaten.
Ez hau da nahikoa musika horretik. Nahikoa da. Beti ritmo berdina, beti kontu berdina, beti zea. En cambio, ditu doinu batzuk esatekenak. Hau, gelditu ingoa. Gure artean geldituko. Txoria txori. Entzun orduko. Barroaino sartzen zaik, hiliak tenteak hartzen zaizkita hori danak nabarmendu ditea, ez da? Esaten bai, txori bat ezautu eta egoak moztuta, eta hori, bai, neria izango zen, hori egola, baina ni txori jan nuen maite. Eta hori esaten handala, ostra, ze gauza ederra. Hori, kanta hori edozin lekuta mundura eramaten dek eta danek esango jo, ze gauza ederra. Bueno, nola goaz, errezetakin, nik hemen ikusi zuen bezala, indetena da haragi bolan orea prestatu, eta guain ingotena da pixkat ozgailua sartu. Zeratik, nola bota joten tipulina eta batzuia eta pixka bero dutudan, geho berua da honean bigunia jotea. Orduan, pixka sartuko etonea, pixkat gogortzeko, hor da gaun tipulina eta batzu horrei, barrengorri botatzeko pixka gehiago goxatu behar deu, baina eharki goaz. Nik uste, barrengorri botako ditugula, eta horrekin batea, tipulina eta batzu jagoxatzen jungoa, eta barrengorrik bai, aldi berian. Inbiar deuna da, behitu, piperroiek txukundu behar ditu gure bai. Behitu, hau eta agonea, hau untxientzako, eta behitu, zu piperra garbitu, txorten ateratzeko, bada, nola iten dezu? Oitek, bikain. Ba, oizukin, nik ingoetena da piperra txukundu, goxatzen jarri behar ditu gure bai beste lapiku batian, eta homenajekin tope zabiltza guantxe, ez da? Hor pirritxe eta porrotxekin, bueno, behekin asko kolaboratu ezu, lan asko indakoak, bere, zure abesti asko abesten dituzte behaiek, eta guantxe hortxe da biltza, ez da? Bueltaka zuri omentzen. Urte guztian, ostirala iritsi da emankizuna eman dile, eta horrateatzen dek txapaz maixua irakaslea. Eta neska batek iteik nere papela. Eta esatezie, guztua, biltzala jendia horrekin. Eta zuretzako ore bat izango zen, bueno, behaintzako noski baiet, baina zuretzako ere bai, hola pirritxe eta porrotxekin, holako abestik txukunakin, eta zenbat umek abestu duten, zure abestia bai, zautzetik atea eta, ez da? Bai. Netzako ore badek, nere personajia, bai. Gehiegi balbezela. Gehiegi. Nik gillo gemesi, zu baino norbeantzako gola izatea batzutan. Ni egin detena beste milaka personak indile Euskal Herrian da hor pasako ituke hori dena. Eta hor bada kaxa magiko bate bai, ez da? Kaja magikoan iten ilan 3 urteko umia dituke egokiak. Laukin kontuz sekretu harrapatu itelle eta azteituk egile esaten da. Baina 3 urteko umiai nik iten itxoen kaja bat. Bueno, hau ez dira entzun behar 3 urteko miak. Tapatu belarri. Kaja utz bat hartu, sartu ume bat, 6 urtekoa, 5 urtekoa lan, behakin itzein da euki, eta orduan, kaja hori sartu gelara, umiak etzegile norbait da honik, baina nik bai, antzeko. Eta esatezio, kaja honek itzein iteu. Eta dana daki, munduko gauza guztia dakizki. Eta hartzen ilan ume bat, jarri, zuzentzea, eta ez daki, koldo. Koldo zea. Eta orduan kajan barruan zen dagoen umiak entzun iteik koldo dala. Eta geho galdetze ziot. Kaja magikoa, zein da zure aurrian dagoen umia? Eta kajak itzein iteik, koldo! Hori guan momentu bat, umedanak editzen ditu aldo. Txundituta. Bai, eta geho triangilua ematen itzion ume horrei, eta barruan ere triangiluak intzitxon bestia. Eta orduan, behitu, iteitu soinu guztiak arrepikatu, hartu triangilua. Josazu zozer, da umiak ite, kan! Eta kaja magikoa, kan! Bueno, hori guan kaja magikoa, misterioz betetako zea bat, oso polita bat hori. Baina kontuz, 4 urtekoak ez. Ja, harrapatu itei ez da. Norbait da hor barruan. Eakutzi, esatile. Eta juteituan irikitzea, eta hori debeka utazitxo. Holako gauzekin beti goxatu, bai, irakasle goxatzeko, ume goxatzeko, eta ikasteko, ez da? Bai. Geho bizitzan kapazide hori arritzeko gauzakin pixka eta apaldu itezaigo.
Bueno, nire baina harritzen hau askokin, Baina, umia daken harridurarako, ze hori, nola da hori, nola izan leike hori, Kaja utza bali mada nola itzein leike, harridura hori, aprobetxatu, behar ditzikitan. Inozentzia hori esaten gana, ez da? Inozentzia hori. Inozentzia sanua, geho ja zartzaroan inozentzia gaiztoa sartzen zaigu. Ez geana enteratu nahi ze pasatzen inguruan, hori ez teki inozentzia ona. Baina txikitako hori edarra deken. Ondo egia hemen txapaz, Beitu, piperra da martxan jarri deu. Salda ingo deuna da, utziko deu pixka barrengorriago etipulakin pixka gehiago goxatzen, eta gero irin pixka bota, ardua eta salda, goxatuko deu. Olako pasketak, olakoak. Beitu ez, hola, erditik amoztu, dama, eta hola botako dugu, barroa. Bale, utzi hementxena bazu, nik piperra zurituko zuritu ez, moztu, eta gaur apiriak 25 da, San Marcos euna, eta jungo gea Hernanira, oa gozotegira, eta San Marcos opila prestatuko dugu. Guazen bertara, guantxen gabe bueltan. Gaur, San Marcos eguna, apirilak 25, Hernanin, oa gozotegian, ni Miren Lukas naiz. Eta Joseba, gaur gure San Marcos opila nola egiten dugun ikusiko duzu. Badakit San Marcos opila nola egiten dugun jakin nahi dezutela, bale, oso ondo. Baina, propaganda pixka bat ingo dut, oa gozotegikoa noski. Gure ezagunena, oa pastak dira, pasta txikiak, kajan etortzedian pasta txiki horiek. Gero, ojaldezko palmerita txikiak baitare. Baitugu bonboia gu, behonek iteitugunak. Bertan hartzeko txokolate egina, kakauakin. Horrez gain, tellak, tejak ez, oan eta Hernanin tellak. Eta zigarrilloak baitare. Katumin gainak nahi izan ezkero. Eta bueno, txokolate aurrakin, tartak, bizkotxo bat oso goxua laranja eta gurinakin talmendrakin indakoa. Gehien saltze ditugunak, pastak eta palmerak. Oa gozotegia, oain 15 urte ireki genula. Justu, kalian beste kaldean, ultramarinoz denda bat zegon. Handikan, kalea pasa, eta bestaldean guk iriki dugu. San Marcos opila berez da, bizkotxo bat, almendrazko bizkotxo bat, eta hoi bai, dekorazio ezberdina doka. Naita nahi ezkoa ditu arrautzak, San Marcos opilak. Berez, Lezo, Errenterin eta Irunen, Hondarribin aldi hortan, zona hortan egiten da. Handago, sekulako ohitura. Apirilean 25 zona hortako oso berezi da, errege egun bat bezala da. Eta etxe guztietan ez da opila seguraski faltako. Bizkotxua egiteko jarriko ditugu arrautzak azukriakin batidoran. Hoiek ondo igo dianean eta sendo daudenian, botako dio irina. Ogi irina eta almendra irina bile batian nahastuta. Ohitura hau beti apirilean 25-koa da, San Marcos egunekoa. Egun noi berezia da. Noiz ez dakigu, baina ohitura zan erromeskutia, ermita batea eta orduan 11etako eman behar zan, edo bazkari eman behar zan. Jauntxoak, tenedore eta labanakin jate zuten. Da beste herriak, ogi puska bat eta baserritan emate zieten labean pasatako arrautzak. Orduan horrekin ite zuten gosaria. Pixkanaka aldatzen junda, ogioi bihurtu da bizkotxo, almendra bizkotxoakin, eta arrautzak pixkat pijotu ea, eta txokolatezkoa jarri ditugu. Eta hortik handator ohitura guzia. Opila hauek, oparitze zaizkie besotakoei. Aita jaunak edo amandreak bere besotakoei oparitze dizkie bizkotxoak. Segun eta zenbat urte ditun, hainbeste arrauz jartze zaizkie. Eta hori bai, bien ezkondutakoan, bukatu da opila. Behin labian daukagunean, aterako dugu, eta gu nahi dugun bezala dekoratuko dugu, edo trufa pixka batekin, trufa da esnia eta kobertura egosia, edo bestela, ezer gabe, bizkotxoa bera, dekorazioarekin. Trufa gabe dijoana, botako diogu azukre glas pixka bat, eta gero gainean jarriko dizkiogu, koloretako goxokiak, edo gorri koloreko gailetatxoik egin ditutenak, luma batzuk nahi eta nahi ez, txituak ere bai, frambuesa iofilizatua, kolore pixka bat gehiago emateko, eta nola ez, arrautzak. Arrautzak, oain, moda da, txokolatezkoak, aur guztia txokolatezkoan edituzte, baino garai batean ez zian txokolatezkoak egitazko arrautza margotuak zian. Nik erabiliko detena, ohitura ez galtzeko, galeper arrautzak dira. Txokolatezkoak ematen dute, baino ez dira txokolatezkoak, egitazko arrautz gogortuak dira.
Hauxe izan da, Joseba. Hernanitikan, oagozotegitikan, badakizu, biopil bat erakutsi dizutena, trufaz egina, eta bestia, trufa gabe, azukrea hautsa bota eta bizkotxoa, almendra bizkotxoa. Ondo izan, eta nahi dezunean hemen txegaude oagozotegin Hernanin. Hau, pamiren, ze gauza honak egiteitu zuen, eta hori da, mingaina ze goxua, ze pasta eharrak egiteituen, pastelak ebai, eta gero ze jende hona zaten. Bezarka da handi bat, eta jarraiturra, jendian bizita goxatzen. Bezarka da handi bat, eta gurian jarraituko dugu. Hemen piperrak, haidia. Hola, ez ditugu gehiagingo, aldente pixkate balin badaudere, eharrak, gatza pixka batako jau, eta listo. Beitu, barrengorrik tipula eta batzu jakin, ze itxura hartu duen. Hau txapazula lagundu behar eskudeatzen, bale? Ingo deuna da. Goiarak adaba botako dugu irinana. Beitu, ni botako izuna bazo. Eta ea, irin hori inberdeuna da pixka zukaldatu. Irin zaporeik ez gelditzeko, bale? Beitu, hartu pixkat, eta igual beste pixkat. Eta, hoi dena, ja, ez da honian irinik eta pixka zukaldatu eta honian, ardo zurila botako dugu, gero salda, goxatzen utziko dugu, eta bertan prejetitugun aragi bolak horrea sartuko ditugu. Eta hola sein ditut, beitu, Indetena da, beitu. Hamurra esatxo bat itia bezala, zulotxo ite diot erdian, gazta sartzen dio barruan, izten deu, eta bain, itxita gaunean, esan dizuten bezala, borobila utzi berrian, kroketan zea uste ditutola. Eta guain hemen iten detena da, hartu irugilarra, eta kiribildu. Eta pregitzeko, iaia, ez da olioik ez du bidar, zeatik botatzen deunean, irugilarra beha jungoa, koipia askatzen. Eta inbiar deuna da bai garrantzitsua, ez dezeiteko azpin jarri, pliegia. Hola jartzen jau, eta energia emango jau, eta hoi, martxan dakau. Bueno, zure ibilbidea, zu gaztetatik, nola hasi zina, nola sartu zina musika munduan? Bani, suerte okin ilan, Don Fernando Zarauzko apaisak. Bai. Txikitatikan solfeo erakutze zizion. Eta solfeo bastante ondo ikasen itanik. Do, mi, sol, do. Eta gero komentura joan izan nien Tolosara Sakramentinota, ikusen itan... Hau izut, Amabost urteko gazte bat pianoa jotzen. Eta fijatu nituan zeitezun. Eta niretzako harridura handiz, esku batekin nite zizkian gauza batzuk, eta beste eskuakin beste gauza batzuk, eta esan nitan ez da posible. Esku batekin nahi da gauza bat jotzen, eta beste eskuakin beste... Aldi berian. Aldi berian, ez da posible. Hori ikasin behar dilat. Eta orduntxe, esan itxon Salvador Garmendiai, nire maizu kutxu nahi, esan itxon. Nik ikasi nahi dut piano. Eta beak erakotxe zizkian aurreneko zeak, eta hola esek. Eta lehenabiziko instrumentua izan zen pianoa? Bai, pianoa. Fuerte, hasi izan orduan ez da? Osa, pianoa nahiko zaila da, ez da? Bueno. Horre, ontzean ere zemia maneseire bai klasek ematen, Bai. Horre ni bezala belarrian bat abestian kontrazka, Gutxira. Ez. Bi urte uste jate ondala. Baina edade horietan umiak gauza aldatu iteitu, oso aldakorra ditu. Eta oantxe gustatzen zaio hori, eta oantxe beste gauza bat, eta bueno. Bai, eta lehun segun launa zeinteun, da besti egiteuna, eta... Hori da. Baina pianoa ikasten neuten dian denbora, dek behantzako oso importantia. Pianoak eskatzen dulako atentzio sua zea iaizen egiten. Ez dide pianoa jo distraituta. Esanin behar dek, biaz bakoitzai esan behar jo nunon behar duen. Osa, txori jaibeira goteko gaizki, Gaizki, eta orduan hori... Ja, konzentrazio maila eta geho txukudea ezeko, bai, naiz eta pianoa ikasten utzi, hori ikasi hor lagundu itezio miai. Hau nahiko lehorra ziokia. Bai, guain ja hartu hil ja ardua, taula botako zio, eta gero, gehiagin lehortzen ba, urpixka gehiago botako jo. Baina guain hori ligatu inbiar du. Hori da. Hori txura erratzen nahi da. Eta guain ibiltzenok organo jotzen getaiko lagunakin, getaiko koruakin. Mezak eta jotzeizki jau, oso organo ederra zeok. Getaian txikila baino oso gozua, kabailekol bat. Eta holexe ibiltzenok, entiarretare behin da berriz deitzezie. Bai, eta entierrotan zea jotzeko, zea organoa jotzea, ez da? Organoa jotzea jotzea. Ja, jende gutxi hongo, hauen organoa jotzeuna, gaztiak ila batez, ez da? Bai, gazte batzu bat zabiltzazti, baina problema zeok geho Eliza dala, eta orduan jende askore etzeok. Sinismenduna, eta, bueno, da honakin inbierdik, eta hola xe egiltzea gaituk. Bueno, eta horre esan dezu, hasi sinala, bai, pianoakin, nola ditzen ungeo, gitarra, eskusoinua, panel, dana ematen hasi sinala. Piano ikasten baek eskusoinua erresiadek.
Bai, zer da, antzekua da. Bai, teklatu Baina lan hain bihar aldi berian, ez da? Baina hori oituite. Hori de pianoko pedala bezala. Hasieran ematen di pedala zaila dela, baina pixkanaka oitzea izorta. Eta gitarrakin hasi nituen 15 urtekin, 16 urtekin horrela. Lagun bat ikusi nitan gitarra jotzen, desan nitan hori ez tipa zaila ematen horrek akorde batzuk eta jotzea, eta hola xeazen. Zein izan da zuretzako instrumento izaiena edo, zein... Instrumentua zailena, piano izango. Piano izango zailena. Orduan zailenetik azten bazea, hori da, gitarra ikusi eta erresa iten da. Bai, gitarra erresa, dek gure mailan, gitarra oso zaila dek, jotzeko, ondo. Baina gutze behar dira, pixkat laguntzeko kantua eta pixkat jakitea. Bueno, earki goaz hemen, txapaz, behitu, barren gorrin saltza, earra indeu. Oain inbiar deuna da, behitu, pixka murriztukoa, baina hola xere, earra da. Gatza pixka bota diot, inbertenena daztatu, aberse muskua da hon. Bueno, eta nungo xatu ezuzu gehiago. Irakasle bezala, koruetan, zerrek bete izu gehiago? Nei oain betetzeiten adek ikastolara juten eizenean kantatzea uniakin, horrek asko betetzezi, ostiraletan da. Zenbat urte dazkazu ja? 78. 78? Larogeia behira. Berrogeia behira. Zeharka behiratzez. Eta noiz arte jarraitu biharrezu olako gauzak egiten? Aldan arte? Gutxinez. Bai. Ez da nian alde, seguru saiatuko zela guten. Umiei esatezio, noiz arte. Hartzeiate arratza bat, eta jartzeiat horrela, eta hau mantentzen ba, eta zuek 10 kontatzen zuen bitartian erori gabe, hortan segiko etzuek. Ondo nabila. Eta bestela eroritzen azten mazai zuei joko izu, eta ordu nola xeoten hau, eta 10 errexit izkitetan diganda. Bueno, eta gero egunerokotasuna. Nola egiten dezu egunerokotasuna? Ikuste izut hor ondartzan pasian, gustatzen izu hor pasiai, liburu iskakine ikuste izut hor bastar batzutan. Bai. Ez diate ulertzen pertsona batek pena handia dek afizio gutxi zeok irakurtzea, baina irakurtzea dek munduari irikitzea ire begira da. O bestela telebizioakin, oin leike gaurko moderno jekin, baina liburutan jakinduria handia zeok. Eta orduan, bai, saiatzen hau, bai... Zer motatako liburua gustatzen eskizu irakurtzea? Historia bizkat, saiakerako esateuen, pentsamentua gustatzen zaitek, filosofia aldetik. Nola dian gauza. Baki zein nahi zendetzen noain? Karlismoa buruz. Guri esan dizkiguten gezurrak karlista zertzian. Bai, Bueno, esan dizkiguten gezurrak ikaragarria ditu. Eta oain, Jose Mari Espartza, Naparrak, ateadik liburu bat, Zumalakarregi, eta han nauk ikasten, benetan, zertzan karlismoa, porque dokumentuakin ekartzei. Ezek, gezurrak ez ditu dokumentatutako gauzak, saiakerak. Eta horrek poza handia mataziak. Egila jakiten jutiak, geotak egileak pixka gexio jakiten jutiak, poza handia mataziak. Eta zu izan zean euskaltzaliakin, ze ikusten dezuen gure euskera, zu gazte zinantikan aurre egin du, baina gero kaleko euskera komplikatu daka, o nola dao panorama, nola ikustezu? Euskerakin problema handia zeok, momentu enten, baina ikuste jat berriz ere aigeala indartzen, baina kontrako, nik etzakit kontrako indarra dian edo indiferentzia. Ez zakita zer dan, problema handia zezkau. Niretzako importantea dek norbeak euskera defenditzea, euskera hitzegitea egun guztian albau. Ez badaki aurrian da honak, ez badaki euskera isiltzenak, baina bestela... Batu digabe, guri eguk ez bai eusten hor dago, bai, esan bat, hizkuntza bat ez da galtzen, ez dakitenek ikasten ez dutelako baizik eta dakiunak ez teulako egiten, ez da? Nei pena izugarri amateziak, kalian jun, bi euskaldun ikusi eta erderaz behan artean esateat, no. Noa beira gaude. Ai, ama. Bueno, hemen, azteko eta behin, indeuna da, txapasei entzuten eginan bitartian, eundoko errez eta indegu elkarrekin, pintxe ezin bia. Eskerrik asko, etortzeatikan, hore bat zuemen izatia, eta beste gabe, jarraitu goxatzen, goxatu arazten, eta bitu, eskikusten nahi naiz, bitu hemen, gaztatxua nola, earki jarri bergea guantxea gaur egun ikusten. Bueno, zeo abestuko dugu, saio bukatzeko? Ostirala da gaur. Ostirala da, bai. Ostirala, akordatzea laiz. Pixka bai.
Aber zu hasita ni jarraitu. Ostirala iritsi da, ostirala, pozez betetako eguna, zatoz gurekin laguna, mantalak etxera eta bi egunetako oporrak, astelenean berriz ere, bilduko gara ikastola. La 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 la